Argi dau zenbakiak hor daudela eta gol asko sartzen dizkigutela. Egia da, hor dekogula buruan, da arazo bat danon artean konpondu behar duguna, eta horretan gabiz lanean, eta pentsetan dugu era bakarra hori konpontzeko holandala, ez? Lan egiten eta bi gol sartzen dizkizutenean partidu baten oso gatsa da partidura hastea. Argi dago arazo bat dela eta hor gabiz lanean konpontzeko eta badakigu partidak irabazteko klabe izango dela ondo golak ez enkajatzea, bestela oso zaila izango da. Egia esan, azkenean beko taldeak puntuak lortzea normala da, azkenean partidu bastante gondiez partiduak irabazi gabe, tokatzen zen eurek irabaztea eta arazoa ez da, gure arazoa ez da, gure salvazioa edo ez da pasau behar besten emaitzak begiratu da. Nik uste dute partiduak irabazi behar dugu zela guk eta holan izeten bada ez da egongo arazorik, baina partiduak irabazi behar dugu guk. Egia esan guretzako ez da momentu errazena, baina momentu hauetan bai egon behar da, inoiz baino gogorra ibili eta nik uste dute holan urtetzen dela horrelako momentu batetik. Futbolean emaitzak ez diezenean urtetzen argi dau beti behiratzen dela ministerari, baina argi dekogu gure entrenatzailea dela, danok gauz beraz, badakigu zelako trajektoria dekon, eta nik uste dute merezi dugula momentu txar honetatik urtetzea eta danok batera.